Biblian hasierako liburuan azaltzen denez, mundua gaiztakeriaz beteta zegoela ikusita, Jainkoak gizakia eta mundua suntsitzea erabaki zuen. Salbuespen bakarrarekin, Noe, gizon zuzen bakarra. Orduan arka bat eraikitzeko agindu zion Jainkoak Noeri, barruan emaztea eta familia sartzeko, baita animalia mota bakoitzetik bikote bat. 40 egunez eta 40 gauez euria egin zuen etenik gabe, lur oso urpean hartuta. 200 egun igarota arka Ararat mendi gainean kokatu zen eta bizitza berria hasi zen gizateriarentzat. Hau da beraz, Bibliak aipatzen duen mendia 5.127 metroko estratosu mendi bat. Anatolia ekialdeko goi ordoki bakartuaren erdian altxatzen da, gaur egungo Turkia ekialdean, Armenia eta Irango mugatik hurbil. Hamarkadatan jende asko igo da gailur honetara Noeren arkaren arrasto bila, baina momentuz ez dute arrakastarik izan. No, la he buscado todo el rato en la subida, pero no he encontrado nada, ni una astilla. Supongo que aún debe estar en algún lado. Have a look on the summit. In the summit? Yeah. El arca, no, me parece que eso es un bulo del arca. Hemos visto unos cachos de tabla, pero no creo que serían. The history they talk in the Noah Ark in the under the ice, the summit, but still nobody see yet. Noeren arkaren hondakinak egon zeinez, kontua da urtero 10.000 pertsona inguru saiatzen dela Turkiako gailurrik altuena igotzen. Gu ere eskiekin igotzeko asmoz joan gara. Turkish Airlines konpainiako txartel bat erosi genuen. Eguneroko hegaldiak dituelako penintsulatik Turkiara, baita mundu osoko beste 120 toki batzuetara ere. Helmuga Istanbul da, eta gero Van hiria. Lehen egunetan eguraldi txarra egin zuenez, aprobetxatu genuen lekurik emblematikoenak ikusteko. 10. mendeko eliza armeniarra kasu, Akdamar uhartean. Baneko gaztelu zaharrak milaka urteko historia du eta merezi du joatea eta ikustea. Dogu Baiazit hirirako bidean, Ararat mendiaren oinetan, geldialdi bat egin ohi da, Muradileko urjauziak ikusteko. Izan ere, maiatzean urtzaldiaren ondorioz, ur gainezka egoten dira. Amaitzeko eta astitsu bazabiltzate Isak Pasa jauregira joatea gomendatzen dizuet. 18. mendeko arkitektura otomandarraren harribitxietako bat da. Baina utz ditzagun bisita turistikoak alde batera eta gatozen gure helburura. Ararateko gailurrera alegia. 3 egunean eguraldi txarra izan ondoren azkenean lainoak desagertu dira. Eta Dogu Baiazit hiritik bertatik Ararateko gailurra handi eta zuria ikusten da. Maiatzaren hasieran gaude eta mendian elur asko dago oraindik ere. Beraz, saiatuko gara ahalik eta zatirik handiena eskiekin igotzen eta jeisten noski. Easy, because this route is easy side. Everybody can go. 95% of people are reach summit, usually, the summer. Depend the weather. If weather is good, everything is perfect. No difficult. Azken herrira heltzean, lehen arazoa izan dugu. Somebody parking the car here, they left go up. Now our road is closed. We have to find a way to take car out. To roads we go up. Go!
empieza la aventura del Ararat. Nos esperan 3 días de dura subida. Behar dugun material guztia eskiak eta intendentzia barne, bizaldi gainean jarri ditu eskarmentu handiko kurdu batek. Izatez, Turkiako eskualde honetako biztanleak kurduak dira. Salbuespen bakarra, gure gidari turkiarra da. Hemos salido de 2000 metros de altura y aquí detrás tengo a Yusuf, que es nuestro guía. Aquí no se puede venir sin contratar los servicios de un guía o de una agencia. Y esto tiene ventajas y desventajas, y la ventaja más grande es que vamos descargados, toda la carga se ha subido con mulas y esto nos permite disfrutar del paisaje. 2000 metrotik gora ez dago zuhaitz arrastorik, sastraka batzuk baino ez. Belarra ere badago, inguruko artzainek euren behiak bazkatzeko aprobetxatzen dutena. Ararateko elurretan mugitzen diren puntu batzuk ikusten ditugu. Eskiatzaileak dira, baina hain urrun daude eta mendia hain handia da, teleobjektibo batekin baino ezin ditugu bereizi. Aurrerago, Austriako laguntalde batekin egin dugu topo, gailurretik bueltan datoz, eta Dogu Baiazitera bidean doaz. You need a good condition. Laster lehenengo kanpamendura iritsi gara eta bertan denda batzuk eta eskiatzaile asko daude gailurretik jaitsi berriak. Vaya, con la infraestructura que tienen aquí montada, ¿eh? Iristen diren batzuk emakume hau kasu oso nekatuta daude, baina gehienak jeisteko prestatzen ari dira. Zamaketariek, botak eta eskiak zaldi gainean jartzen dituzten bitartean. Hoien artean Espainiar bat topatu dugu. Muy bonita. Es una montaña que cuando llegas es impresionante porque está aislada en medio de un gran valle inmenso y es una montaña muy alta, son 5.200 metros casi, y es una montaña muy bonita. Desde arriba las vistas ves varios países, ves Armenia, ves Irán, ves Irak, y realmente vale la pena. Alfonso Aranera doan bitartean gu afaltzeko prestatzen ari gara. Eta gero ohera joateko, hurrengo egunean bide luzea baitugu zain. Kurduak dira Anatolia ekialdeko populazio talde jendetsuenetakoa eta populazio musulmanaren gehienaren antzera, eurak abegi ona egitekoak dira. Kurduek mendi mitiko honi agiri deitzen diote, eta turkuek agidagi. Hitzez-hitz minaren mendia esan nahi du, baina nazioartean Ararat izenarekin da ezaguna. Ararat Biblian aipatzen da, Noe bere arkarekin heldu zen mendia, uholde nagusiaren ostean. Ararateko gailurrera igo nahi dugu, eta gaur da espedizioaren bigarren eguna. Nos ponemos en marcha. Hemos salido ya del campo 1, que está a 2.800 metros, y nos vamos al campo 2, que está a unos 3.500, pero con el día tan bueno que hace, nos estamos planteando de subir a un campo más arriba. Vamos a ver qué hacemos. Gero eta landare gutxiago dago, eta gero eta harri gehiago. Bidezidor bat hartu dugu eta gero pistara itzuli gara. Bihurgune baten ostean, pista egin dutenak ageri dira gure begi aurrean. Dirudienez, ezusteko denborale batek harrapatu zituen bertan makinak eta langileak, eta 3 ibilgailuak betiko geratu dira.
Harrien artean oinez ordu terdi bil ondoren hurrengo kanpamentura iritsi gara. Hemos llegado al campo 2. Aquí estamos a 3.200. No estamos a 3.500 como nos han dicho. Vamos a descansar un poco y a pensar a ver si seguimos subiendo o qué hacemos. Gure aurretik etorri diren mendizale gehienek gau hemen igarotzen dute eta hurrengo egunean gailurrera igotzen dira. Egun bakar batean beraz, ia 2000 metroko desnibela gainditu behar dute, eta gero jaitsi. Ez da harritzekoa asko eta asko lur jota amaitzea. Al final hemos decidido ir hacia el campo 3 porque el campo 2 está a 3.200 y nos quedarían, mañana día de cima nos quedarían unos 2.000 metros y eso es mucho con la altura de la cima. Por lo tanto, hemos cargado todo, hemos cargado tienda, comida y vamos a hacer el campo 3 a 4.100 metros de altitud, a ver cómo nos va. Elur pala ez da oso inklinatua baina bai luzea, beraz sigi-sagan egiten dugu aurrera, 2 ordu baino gehiagoan. Dogu Baiazit hiria kokatzen den ordokia gero eta urrunago geratzen da, eta gero eta hurbilago gure helmuga. We get up at 3 o'clock and started at 4. Yeah. Last night we left our skis down there because it was really a hard-packed snow and frozen, and with skis no chance to get on top, so we decided to go with the crampons. Topatu ditugun mendizale edo eskiatzaile gehienak aleman jatorrikoak dira, eta baten bat gure herrialdekoa ere badago. Pues a subir el monte el Ararat y somos de Pamplona, muy dura, muy dura. ¿Por qué? 1700 de desnivel, desde de tirón, sin haber aclimatado nada, pues bastante dura. Horregatik, alik eta gorenera joan nahi dugu lo egiteko. Pala horren goreneko zatira hain zuzen, bertan denda jartzeko tokia baitago. Bueno, se terminó. Hemos llegado al campo 3, estamos a 4.100 y un poco cansados porque vamos cargados con todas las cosas, pero bueno, trabajo hecho, dice que no tiene fronteras. Pues bueno, mañana tenemos un poco menos de trayecto. Nos hemos levantado a las 2:30, ahora deben ser las 3, llevamos ya media hora mirando de organizarnos, porque el espacio es muy pequeño, somos 3 y no encontramos nada. Hace frío porque dentro de la tienda marca una temperatura de -4, bajo cero, o sea, frío intenso, afuera, me imagino. Oraindik ilun eta oso temperatura baxuekin, baina izeri gabe ekin diogu Ararat mendira heltzeko azken 1000 metroko desnibelari. Son las 7 de la mañana, hemos subido ya unos 700 metros de desnivel y nos quedan unos 300, 400 metros. El Ararat ya se ve aquí a la vista. La verdad es que ha sido una subida dura, con muy poco recorrido y mucho desnivel. Hacía mucha pendiente y esto y la altura pues estamos un poco cansados. Detrás nuestro tenemos el pequeño Ararat que está muy guapo con las nubes.
Metro gutxi batzuk eta iritsiko gara betiereko izotzen tokira. Yusuf, Tamzar enpresako gure gidari aurretik doa. Mantso baina gelditu gabe. Mendi honetara igotzea ez da batere zaila, baina espedizioaren arrakasta ziurtatzeko garrantzitsua da agentzia aukeratzen jakitea. Ararat summit top 5,137. Momentu seguraldi ona egiten du eta eguzkiari esker tontor guztia estaltzen duen izotzak diz egiten du. Noizbenka hodeiek mendia estaltzen dute, ikusmena nabarmen murriztuz. Hortaz, azken metroetan banderatxoak daude bidea erakusteko. Bueno, ya estamos. La cima está aquí mismo. Yusuf está arriba ya. Y qué alegría cuando se llega a la cima. La verdad es que te late el corazón a 100 por hora. Terminamos de llegar. Amaitzeko espedizioaren 3. egunean eta bakarrik Ararat mendi mitikoko gailurrera heldu gara. Noeren arkako arrastorik ez dugu aurkitu, baina pozarren gaude helmugara heldu garelako eta kabaz ospatuko dugu. Gure oinazpian Anatoliaren goi ordokia edatzen da. Anatoliari Asia txikia ere esaten diote, eta Turkiar, Armenio, Kurdu eta Iraniarren lurraldea da. Bakartutako mendionen altuerak eta betiereko izotzek mitiko bihurtu dute, historikoki hainbat kulturak eta erlijiok gurtua. Jeisteko ordua iritsi da, eta jeitsi ere nahiko arin, eguraldia gero eta okerragoa baita. Hemos bajado 1000 metros de desnivel desde la cima, con una nieve muy dura arriba y aquí abajo ya primavera y bastante pastosa. Y ahora viene lo mejor. Ahora vamos a bajar 1300 metros con esquís. Hodeiak isten ari dira eta gainera zatika elurra egiten du. Zorionekoak izan gara, 3 egunetan eguraldi ona egin duelako eta gailurra egiteko gauza izan garelako. Yusuf, gure gidariak ondo baino beto ezagutzen ditu hemengo bazterrak eta elurrezko kanal eta zerrendetatik eramaten gaitu. Eta horrela, eskiatzen jeisten ari gara, hasieran pentsatu baino askoz ere beherago. Bueno, llevamos ya 1000 metros de desnivel. La nieve está muy mal, sobre todo arriba, estaba muy sucia y costaba mucho girar. Aquí está más primavera, está mejor. Y bueno, lo positivo de esto es que es mejor bajar con esquís que bajar a pie, ¿no? Bigarren kanpamentua aspaldi utzi dugu atzean eta elurrezko zerrendak gero eta estuagoetatik eskiatzen. Azkenean, lehenengo kanpamentura heldu gara, igoeraren azken puntura. Zatika, eskiekin egin dugu Ararat mendi biblikoaren punturik altuenera heltzeko bidea.